Arratsalde on deizuela eta ongi etorriak izan zaiteztela Euskal Telebistaren lehen kate honetara. Gaurkoan Alkorazen gaituzue. Hueska eta Atletiken partida ikusgai izanen duzue. Eta bai, uztaiak 20 izan arren, ja hasi dira gure taldeak denboraldi berezi honetarako prestatzen. Ezin ahaztu aurtengoan lehen mailan 5 euskal talde izanen direla, eta gaurkoan Ernesto Valverderen mutilen lehen partida eskainiko dizuegu zuzenean Hueskatik. Bigarren mailako taldea lehenengoaren aurka, eta biek ere partidu polita eta erakargarria apur bat, ze moduz dauden eta torkizun hurbilean zer egin dezaketen ikusteko. Arratsalde on daizula, Juanan. Bai, keixo arratsalde on. Bueno, uztaiak 20 eta berriro ere baloia bueltan da. Bai, dala gutxi Eurokopa ikusi genuen eta ematen zuen momentua atxeenaldi hartzeko izango zela, baina gauzak argi daude, ez? Gauza bukatzen da eta beste bat hasten da, eta hauek aurre denboraldi hasita dute, olako partiduak jokatu behar dira, eta lasala izai hasteko batez ere Atletiken aldetikan ikusi behar nola dauden. Aurten behin baino lasaiago dago Atletikekoa, ze beste denboraldietan beti aurreratuta izaten dira, aurre denboraldiak aurreratzen dituzte, Europan jokatzeko, eta urten lasaitasun gehiagokin, nola dauden ikusi. 8 partida izango dituzte aurre denboraldi honetan, eta gaurkoa lehenengoa, bigarren mailako talde baten aurka, Juan Antonio Ankelak zuzentzen duen Hueskaren aurka. Iragan ostiralean izan zen zozketa, eta arestian aipatu moduan benetan erakargarri, berezi eta bakar dator aurtengo denboraldia. Bai, aurtengoa sekulako izango da, ez? 5 euskal talde hor ikustea, zenbat derbi ikusiko ditugun, pixka batenak lekuzkanpo harrapatuko ditu pixka bat, ez? Zergatik ia igandero zerbait egongo da, gainera talde guztiek jarraitzeko aukera izango dugu, eta nik uste talde horretatik berezia da, eta espero dana ondo jutea, ez? Baina benetan urtea ederra, gogorra, izango dela iruditzen zait, baina nik uste gozatuko dugu. Hala espero, eta urtea gogorra eta ederra izatea nahi dutena, Atletikeko jokalari batzuk ere bai. Batzuk bermatu eta ziurtatua daukate Ernesto Valverderen 11koan edo behintzat talde planteamenduan egotea, baina bestelako batzuentzat gaurko azterketa gogorra izango da, eta ziur Atletikeko entrenatzaileak apunte batzuk hartzen dituena. Nolabait esateko, Saborit, Gerai, Gil eta Besga guztiak ere oraintxe ikusi ditugu euren eserlekuetan esertzen, ez dira 11koan izango, baina hoientzat ere partida importante izango da, baita Bigera eta Enparauentzat ere iragan denboraldian aurten etxe eta Kike Solarekin batera kanpoan izan baitziren. Bai, azkenean aurre denboraldia batzuentzako oso garrantzitsua da, denentzako izaten da garrantzitsua, ez, baina beste batzuek beste gauza bat jokatzen dute ez taldean gelditzea batez ere. Fijoak badaude, hori zerrenda hori denak buruz jakingo dute Atletik esaletuak, baina hor badaude beste batzu zintzilik gelditzen diranak, ez? Eta horiek irabazi beharko dute aurre denboraldi honetan, benetan gauzak ondo eginez eta lan ona eginez, Ernesto Valverde irakutsi beharko diote, taldean gelditzeko aukera hori aprobetxatu dutela, ez? Baina, ez da erresa izango, ez? Momentu honetan Atletiken jokatzea honetan saia dago. Hortxe jokalariak Alkora zelaira berdeguneratzen, eta bixi-bixi 11koak plazaratuko ditugu, hasteko eta behin Juan Antonio Ankelaren mutilen 11koa erakusten saiatuko gatzaizkizue, aldaketa askorekin da Hueska taldea, eta hortxe irudietan hasierako 11ko hori Javi Jimenez atean, Akapo, Carlos David, Amador eta Morillas atzealdean, Bok eta Ali zelai erdian, hegaletan Ferreiro eta Alija, aurrean Juanjo Camacho, eta aurrean 9 zenbakiarekin PSV Eindhovenetik etorritako jokalaria Esmil Janic aurrelaria. Aipatu aurreko larun batean Benazkeren aurka 5 gol egin zituela. Hoietxek Hueskako gaurko hasierako protagonistak, gero ere beste batzuk ikusteko parada izango dugu dezente gainera, eta Gorka Iraizoz hortxe baloi berezi bat hartzen ari den bitartean, goazen ikustera Atletikek gaurko honetan Ernesto Valverdek
denboraldiko lehen amaikakoan ezarriko dituen amaika protagonistak. Gorka Ireizoz izango da atzean. Neko Bobeda, Ilustondo, Xabi Etxeita eta Valentziaga atzealdean. Ander Iturraspe, zelaierdi lanak egiten. Aurreraxeago, Beñat eta Mikel Rico. Egal batean, Markel Susaeta izanen da, bestean Xabi Merino, eta bederatzi zenbakiarekin gaurkoan hasieran bederen golaren arduradun, benetan azterketa garrantzitsua izango duen Borja Bigera. Hau etxek ba, amaikakoa Juanan. Bai, amaikako honetan egia da, oin Aduriz eta Laport eta hauek ondikan mina hartuta eta errekuperatzen ari dira, eta alde horretatik amaikako on bat atera du, ez? Baja hoie dirala, alata guztiz ere amaikako on bat egiten du, eta hor badira jokalari batzuek, Borja Bigera bezalakoa, pixka bat berari erantzukizuna ematen dio orgoian jokatzeko, eta ardura hori ondo hartze baldin badu, eta aurrera poso bat ematen duen, Borjak ere iritzi zait asko jokatuko duela aurre denboraldi honetan, bera dago hor Adurizen atzetik esango genuke, nola jokatzen duen arabera ikusita, eta berake aurrera poso bat eman beharko du. Irudiei jarraiki aipatu oraintxe klubak edo Hueskako taldeak Las Fablos izeneko presidente ohiari, nolabaiteko oroigarri bat eman diotela, hortxe jokalariak eskukoa eta bosteko ematen, eta Juanan aipatzen zenuen Borja Bigera sola eta hauentzat ere importante izango da, gaurkoan gainera Iñaki Williams, Iker Muniain eta Kepa Arrizabalaga lezaman geratu dira, ez dira taldekidekin joan, eta gazteentzat eta utzite ibilitakoentzat horrelako partidak beharrezko euren izen hori nolabait lau haizetara plazaratzeko. Bai, azkenean badira jokalari batzuek bakarri da puntua hartzea. Beste jokalari batzuek puntua hartu eta gainera gutxi behar dut entrenatzaileari prest daudela, amaiko korretan sartzeko, gutxien ez taldean gelditzeko, ez? Eta hori izango da batzuen lana, beste batzuen lana, Beñatek eta hauek hori irabazita daukate, eta Beñaten da lana da, prestegotea, aurre denboraldi on bat egitea, batez ere lesiorik eta ez izatea, eta uste talde horretatik beste lan badaukatela, ez? Beste batzuek gehiago jokatzen dute, eta taldean gelditzea da batzuen ilusioa, eta gaina lan hori egin behar dute, eta beste batzuen berriz da, amaika kontzertzea. Hori da bai, Ernesto Valverdeek aipatu du azken egunetan, aurtengoan aurre denboraldi lasaiago egiteko aukera izango dutuela ez behintzat Europa Ligara edo Txapeldune Ligako sarrera batera behartuta, eta hori ere ziur jokalarientzat ondo datorrela freskotasun hori mantentzeko. Hueska aipatu dugu, eta Hueskan ere nobedadeak ugari momentuz, Aragoiko taldeak bederatzi ekarpen egin ditu Ankelaren arbela apur bat aberastu eta sendotzeko, eta baja garrantzitsuak ere izango dituzte noski. Hoien artean badirudi Fran Merida, ez da ez amaikakoan ez da ulkian ere, eta Iruñaldean izanen dela, eta hau ere gure futbolean ezagun zarra. Bai, aspaldian hemen ikusi genuen oindala urte batzuek, eta honea etorri zen Arsenalek utzita, eta hemen zuen uste bezala funtzionatu, eta beste leku batzutan bidea egiten ari da, eta ematen du bideo hona egin duela Osasuna iristeko. Halaxe da bai, Ferreirok atera du zelai erditik baloia, Ferreiro aipatu Lugotik etorritako jokalaria dela, Hueskarentzat Lugotik joandako jokalaria, eta azkarrekin diote, talde Aragoiko jokalariek erasoari botelasterrean, eman dio Smiljanićek baloiari, eta kanpora joan da golgosez ikusten dugu Montenegroko jokalaria Aragoi aldean zirrara sortu duena, benasken egon dira, Ankelaren mutilak beti bezala aurre denboraldiko lehen astetxoa paseaz, eta benetan sensazio onak utzi ditu PSV Eindhovenek utzitako jokalariak. Azkenean hori da helburua horietako bat, Hueskak azkenean olako jokalari bat derrigorrez behar du, ez? Horreko denboraldian ere azkenean bukatu zuen liga erdian, 12. egin zuen, momentu batzutan egontzan gertu goitikan, baina baita gertu behetikan ere oso hasiera kaskarra izan zuen, eta derrigorrez behar zuen zerbait gehiago, ez hor goian, ematen du, asmatu du, ematen du lehengo partioa jokatu dute, benasken kontra, azkenean hori danak kontuan hartu behar dira, ez aurkariak eta hori danak kontuan hartu behar izaten dira. Gero hori martxoan anekdotiko bihur daiteke. Atletik ikusten duzue, elastiko berria estrenatuaz, berde itxura, berde ilun itxura eman diote, aurtengo honetan Atletikeko arduradunek edo ordezkariek bigarren elastiko horri
eta gozez aurre denboraldi honetan, behintzat itxura ona eman nahian eta aipatu moduan batzuek bestek baino azterketa garrantzitsuago izango dute. Baloiarekin Huesca da atzealdetik ankelari ikuitzeak gustatzen zaio moduan mugituaz baloia, nola edo hala ondo aldaratu du Elustondok. Honek ere iragan denboraldian bikain ekin zion denboraldiari Europan ere gola sartuaz eta protagonismo handia hartuaz, baina gero aparra bezala jesten joan zen bere taldekideak puntura iristearekin batera. Bai, eta gainera hasi zen zelai erdian jokatzen baita ere, gero atzera pasatu zuten, eta pixkat horrek azkenean Gorkak badauka aukera hori, ez, atzean da aurrean erdian jokatzeko aukera hori, eta bueno, olako jokalari bat oso garrantzitsu izaten da, ez, baina nola hasi zuen denboraldia eta nola egontzen denboraldi erdi horretan jokatu gabeta bar, etzen berak nahi zuen denboraldia izan, ez, jokatzen hasi zen, golak egin zituen, hor pixka bat erasori gertatu zeion antzekoa, ez, lehenengo hilabete eta erdia sekulako izan zen, eta gero pixka parte hartzen etzula gelditu zen, gero berriro jokatzen hasi, eta Elustondori berdinek gertatu zitzaion, ez, eta oino ikuste du gorde ezkerrean zentral bezala jokatzen, eta, bueno, nik usten dut olakoak entrenatzaile bati ondo tortzeizkiola, ez? Leku askotan jokatzeko aukerak eta edozein momentutan sartzeko moduko. Beti gainera ez dute amaikeko osatzen taldean demoraldia luzea izaten da eta sorpresa negatiboak ere asko izaten dira. Etxeitak baloia Bobedari, egaleratu Bobedari, Horta Bigeraren gana zioan baloia, baina ezerezean geratu da eta berriro ere Zornotzako mutilak atzerantz Gorka Ireizotzentzat. Atean ere badute erronka galanta, atletik aldean izan ere Kepa Arrizabalaga Valladolidetik bueltatu eta Ernesto Valverdek badirudi aurtengo honetan bederen taldean izatea nahi duela, Jago Herrerin, Gorka Ireizotz, leia gogorra. Bai, hobe da olako leia bat eukitzea, ez eukitzea baino. Askotan pentsatu entrenatzaile batek behar izate ditula jokalari honenak, eta kasu honetan atea oso ondo beteta dauka. Jago Herrerinirek ere bai Kopan eta bai Europa Ligan oso denboraldi hona egin du, eta Ireizozek ere bai, ez, taldea oso ondo egon da, alde horretatik ez dago batek jarrik, eta gero atzetik hirugarrena datorrena hondik eta ilusio gehiago sortzen du, ez, olako atesain bat ikusteak, bigarren urtea etxetik kanpo egonda eta maila ona emanez, eta onja etxea gelditzeko aukera horrekin. Hori da, lehenengo Ponferradinan izan zen, utzita, Bilbo Atletiketik joan zen, Ondarruko semea, ostean berriz, iragan demoraldian Gaizka Garitanoren esanetara ekin zion Valladoliden, eta orain badirudi Lezaman geratuko dela, baina honek ere erakutsi egin beharko du, Ernesto Valverderen esanetara zer egiten duen eta momentuz, Iker Muniain eta Williamsekin batera Lezaman geratu da. Baditu bestelako lesionatu edo ezindu batzuk ere, eta artean Laporte de Marcos. Ez daude behar bezala Raul Garziaren sorpresa negatiboa ere izan dugu, eta Aritz Aduriz eta San Jose Ingalaterrara joateko puntuan heldu den ostegunean bueltatuko dira, ezin ahaztu baita, Vicente del Boskeren esanetara egon zirela Eurokopan Espainiarren koloreak defendatuaz. Jokoz kanpokoa adierazi du horrakorretan Xabi Merinoren jokoz kanpokoa, eta denboraldi aurreko partida askotan gertatzen den moduan, baloia inolako jabetzarik gabe dago, eta lekua eta puntu hartu nahian bi taldeetako ordezkariak. Momentuz, saskibaloiko partida dirudi. Bueno, saskibaloikoa edo, iruditzen zait, kaso honetan, lehenengo golaukera, jaurtik eta Hueskak egin du lehenengo jokaldian, gero hortikan aurrera normala den bezala atleti nagusitzen hasiko da, eta ari da gainera baloia oinetan duela. Hortxe Xabi Merino, Beñatek emaniko pasea bigarren pase polita du Igorreztarrak, eta ez du asmatu Xabi Merinok behar bezala gozatzen eskerrak emanez Borja Bigerari. Eta normalean nagusitzen hasiko dela iruditzen zait, ez? Eta Hueskak egingo duena da, batez ere taktikoki ondo egon, defensako lan hona egin, baloia hartzen duenean, lehen atletiken ate hori bilatu, ez dakit aurkituko duen ala ez, baina hori horrela izango da partidua, ez? Gero iruditzen zait gainera, atletikentzako ondo etorko zaiola, ez? Aurkaria ez da xamurra, aurkaria
Gari gogorra. Etxean jokatzen, jendearen aurrean azaltzen da, jokalari berri askorekin, eta horrek irudiona ematean nahiko du, iruditzen talde horretatik exigentea izango dela Atletikentzako lehenengo partidu hau. Eta gainera ari dira fitxaketak egiten, batez ere bigarren mailan, euren mailan hainbat taldeetan, apur bat Ankelaren joko molde hori behar bezala hornitzeko fitxaketak izan dira. Iragan demoraldian 8 zeuzkaten utzita, tartean zen Mikel Arruabarrena ere, eta olako taldek askotan hainbat bota eta beste hainbat hartu eta aldaketa edo iraultza handiak egoten dira. Bai, askotan talde asko egite dutero horrela apustua, ez? Utzitako jokalarien apustu hori, batez ere utzitako talde handiak uste balima gute hondik eta hobeto, ez? Gertatzen dena da, urtero ja talde berri egin behar dezu, eta hori ez da ona izaten talde sendoa nahi balima dezu, eta batez ere taldeak kluaren inguruko jokalariak behar balima ditu, ez? Beti urtebete egin da alde egin, iruditzen talde horretatik arriskutsu izaten dela, ez? Hobeto da, etorri behar dutena etorri, baina, bueno, nik fitxatu, pare bat urte egin, kluban sartu, klua ikusi zer dan, jendea, saletuen ikustet hori dena, eta bat egin horrekin, ez? Eta urtebete otea, hilabete oteakin ez da bat egiten, eta horre arazoak izaten dira. Eta nik uste eskari hori gertatu zaiola, ez? Utzitako jende asko izan du, eta alde horretatik transmisio hori, sensazio hori, sensazio hori ez da ukitzen, da horrek asko balio du, urtean zehar puntu asko batzen dira taldea batuta balima dago. Oitzerako gainera denbora joan egiten zaie olako planteamendu eta jokalariei. Atletik da erasoan, hortxe egaletik Valentziagak Mikel Ricori, zelai erditik sartu nahi Borja Bigerarentzat joan da, Zumarragakoari eman dio pasea ezkerrarekin erdiratu, baina ez zegoen hortxe inor zai, Eneko Bobedak dena den berreskuratu bai baloia, baina kanpora joan zaio Durangoko semeari baloi hori. Matematek Atleti berdez ikusten donean, harrituta geldituko da, ez? Bini azan, bueno, aldaketa beti goten dira, urtero goten dira, kamiseta berriak eta azaltzen dira. Eta askotan izan du bigarren elastiko berdea, baina hau ez da beste berde kolore bat da, iluntxiagoa, eta askotan hor markak eta bestelakoek ere ezartzen dutena, aipatu Osasunak ere ia berdina duela, berde kolore berdina, egaletan gorri puntuarekin, eta Atletikena badauka berak beso azpian marra gorri bat hori da. Eta bai, hau garai batean 2 urtez behin aldatzen zian gutxi gora bera elastikoak, eta orain marketako arduradunek alba lute hilero aldatuko lituzkete gehiago saltzeko. Hauxe da 2016ko futbola ulertzeko modua, bien bitartean Iturraspek Gorka Iraizozi eman dio baloia. Naparra lasaitasun eske, apur bat taldea berkolokatzen, eta Xabi Merinok hartu du. Bularrarekin atzeratu, Iturraspek ikutu, honek Beñatek Xabi Etxeitari, eta berriro ere atzetik hasi behar ondo kokatua baita, inolako zalantzari gabe. Etxeko taldea, Kelak zuzentzen duen Huesca. Xabi Merino baloiarekin, berriro ere Iturrasperi atzera. Honek Elustondok Xabi Etxeitari, zelai erdi hori aprobetxatu nahi dute apur bat zuloak edo atera izateko. Gorka Bigerak ezin berreskuratu, eta erasoan Smiljanic, PSV-etik etorritako jokalaria, zigizagatzu sartu nahi izan du Montenegroko gazteak, honek atzerantz, eta baloi hau ere ezerezean geratu da. Susaetak aldendu nahi izan du, ondo ikutu du Borja Bigerak, Mikel Ricok egoki kontrolatu, egalera, Xabi Merinoren egalera baloia, akapo gertutik du jarraitzen, Mikel Ricori baloia, eta berriro ere, suabe ekin egin behar Iturraspek, Ricori eman, ezerezean, pixkanaka osatu nahian. Bai, azkenean Atleti lasaitasun puntu batekin jokatzen ari da, ez?
egia da, nahiko makala dago zelaia. Bai. Oso baloia irriz ez du egiten, eta alde horretatik ez da erraza izango, ez? Ritmo handia eta ipintzea, eta batez ere baloia gelditu egiten delako, ez? Azkeneko pase horretan ikusi du bote gelditu egin dela, eta benetan atletikentzako zailagoa da, ez? Ritmoa ipintzea, baloi jabetza bai, gaina utzi egiten dizu zelai erdi osoa, Hueskak eta bizka bate hor lerroak alkarren ondoan ipini, eta alde horretatik sortzen den presio horre baloia irabazti bali madu lehen induten jokaldia, ez? Kontrarasoa sortu eta kontrarasori bukaera emateko aukera duten, ez? Horrela jokatuko dute eta atleti nagusi izango da, oin ez dakigu atletik ritmoa izango duen, da batez ere bizitasun puntu hori ukiko duen azkeneko metroietan nagusitzeko. Este beti inguru daramate, prestaketa lanetan Ernesto Valverdere mutilek, eta oraindik noski, oraindik fintze lan horretan ondo barneratuta edo barneratzeke daude. Hortxe atletiken arratseko lehen aukera garbia, Xabi Merino buruz eman dio, baloia langara joan da, eta apur bat joko marrazkia berdin ari da izaten zelai erditik, bai Iturraspek edo bai Beñatek nolabait baloia aurrerantz mugitu, Xabi Merino aurkitzen alegindu, eta gero, ea, area barnean norbait dagoen, honetan, epaileak, jokoz kanpokoa adierazi du, ona saiakera, ona burukada, ezin ordea baloia sareratu. Bai, azkenean jokaldi ona izan da, ez? Beraiek egiten duten atletik egin du, beraiek kontrasoa sortzen aiziala, Gorka Luzkondo baloia lapurtzen du, egalera bidali, eta barnek aldi batean, erdiraketa batean, Xabi Merino buruz langara botatzen du, ez? Errematea ona da, erdiraketa ona baino gehiago nik uste erremateak egin duela hor erremateak erdiraketa ona, eta golaukera argia izan da, ez? Xabi Merino hori badauka, bukaera ona. Gainera, demoraldian zehar demostratu du, oinez soilik ez, buruz ere ausart eta trebea dela. Nik uste urte oso ona egin duela, burutu duela. Lehengo urtea esango genuke, lehengo taldean, gaina erantzukizun handia hartuta talde barruan, eta alde horretatik denboraldi handi bat egin duela, ez? Izan du Ernesto Valverdek ekarpen hori, aurreko denboraldian Williamsekin, aurtengoan Xabi Merinorekin, arrobia, olako dena ez da negatiboa, eta ari dira argizpiak uzten, eta hori importantea da. Leku ere bai azaldutzen, da nik uste lekuak ere oso denboraldi hona egin duela, gainera erabili du, bi egaletan erabili du, gainera erabili du egaletan, da aurretik eta atzetik, eta momentu garrantzitutan gaina sartutako jokalaria dira, ez dira azkenean azkeneko partiduak eta jokoan ez dagoenean sartzen dira, baizik eta ez erantzukizun handia dutenak taldean, eta taldeari zerbait ezberdin ematen dioten jokalaria dira. Bai. Betik etorriak, hasieran behintzat Kuko Zigandaren esanetara, goi konpetizioarekin nolabait ikuitzen, eta benetan eduki dute euren unea eta euren protagonismoa, denboraldia aurrera joan denean, neko Bobedak ere bai, egal bat defendatu zetorri zen, eta gero zentral postuan ere ikusi genuen, saiakera batzuetan, eta gaur esaten ari gatzaizkizuen moduan, euren hori erakusteko izango dira aulkian dauden Gerai, Gil eta Besga bezala Saboritekin batera. Bai, haientzako ikasketa bat izan da bigarreko mailan jokatzea, iruditzen zait gaina denboraldi ona egin dute, jetxiarren, iruditzen zait taldeak itxura ona eman duela beti, ez? Oso partido gutxitan egonda galduta esango genuke taldea aurreko denboraldian, ez? Aurre egin dio talde guztiei, eta alde horretatik aurrera pauso handi bat eman dute hor jokatu duten jokalariek, ez? Horregatik daude batzuek lehengo talde honetan, eta beste batzuek, beste bigarren mailan jokatzeko aurre izan dute, beste batzuek, eta... Gaurkoa notizia, Roberto Santamareak jokatuko duela, Kadizen utzita. Eta alde horretatik iruditzen zait, batenak aurrera pauso bat egin dutela, ez? Eta bigarren maila askotan pentsatzen da talde bat jetxi danean, atletik bezalako talde bat jisten danean, ematen du, danak izki atera dela, eta ez aurrera pauso handi bat izaten da hori, ez? Bigarren maila gogorra da, gogorra eta luzea. Bai, luzea, baina gero taktikoekin taldeak oso ondo ipinita, benetan zaila jokatzea, zergatik berdintasun handia dago, azkeneko jardunaldi arte borrokan egon dira denak batzuk eskaizteko, beste batzuk playoffetan sartzeko, eta nik uste dut
hain horrek handia egon da, nik uste taldeak aurrera poso handi bat, jokalariek aurrera poso handi bat egitutela. Lehiakortasun horretan eta kompetitiba horretan ikasten dute eta beste futbol bat ikasten hasten dira, ez? Batez ere psikologikoki astea joan eta astea etorri, ezin emaitzak nahi bezalakoak eskuratu, baina esango dugu, Hueskaren aurka, iragan denboraldian bi emaitzak positiboak izan zirela, Samamesen goligabe berdindu zuten eta bertan Alcorazen irabazi egin zuten Bilbao Athleticeko ordezkariek eta kaskarreko hartu aurretik Roberto ez Gorka Santa Maria, Kadizera joan den aurrelari, hor lapsus napar txiki bat izan dugu. Eta Athletic bien bitartean erasoan da. Etxeitak, Iturrasperi, gaurkoan apur bat atzerago kokatua den Iturrasperi, honek Gorka Elustondori, berriro ere baloia behar bezala egaleratu. Valentziaga, aukera sortu nahian, Mikel Rico kikutu eta Kaxuz, kornerra. Lortu du Basauriko jokalariak. Izan da hor, Valentziak lehenengo kontrola egin duenean nola ez duen erdiratu, ez? Igual pentsatu jokalari gutxi zudela ere barrua, baina proposak gelditu zaio erdiratzeko, gero gainera etorri zaio eta ezin izan du beran egin bezala erdiratu. 7. minutua, Markel Susaetaren erdiraketa eta buruz alegindu dena Neko Bobeda izan da, baloia kanpora joan da eta ja pixkanaka nekea somatzen ere bai. Gaur hemen Euskal Herrian euria apur bat izan dugu, baina hor azken egunetan esan duzu Juanan, zelaia gogorra dagoela, ikusten dira marroi puntu batzuk ere ez zituen bromazko beroak egingo. Eta hemen olako egin balima ditu inguru horietan ondik eta gehiago izaten da. Desberdina izaten da, hemen ezetasun handiarekin egoten da beroa eta hor lehorrago eta errezago abantatuzu, baina bai bero handiak izaten dira inguru horietan. Zelaiari begiratu bizka bat, ez? Berdea horia denetik ikusten dugun hori logikoa da, ez? Bero horieke eragin handia izaten dute zelaietan. Athleticek berreskuratu du baloia, Beñatek Bigerak Iturrasperi, hortxe 6 zenbakia, Ali Kulibali gogorrari da lanean, batez ere baloikentze horretan, bera da, Hueskaren auspo garrantzitsuenetako bat, baina honi ere etorreko zaio, horrelako erritmoan balima da nekea. Beñatek aterako du, pur bat taldea antolatzen, fitxa guztiak behar bezala ikusi nahi ditu, Igorreko erdilariak, keinua egin, eta berriro ere, kornerra izango da Athleticen alde. Kornerra ala izan da, zergatik atzelaria jo delako, baina iruditzen zait nik uste falta baita badago, ez? Horre Athleticeko jokalariak falta egin diola, baina kornerrean bukatu da. Hala adierazi du behintzat epaiak, Carlos Davidek buruarekin baloia kanpora bota duela, berriro ere Markel Susaeta kornerra ateratzeko prest, oraingoan gertutik jarraituko du. Berak jaurti nahi izan du jokalari eibartarrak, baina defentsan ezerezean geratu da baloi hori, eta Lija Kinitxek hartu du baloia, 18 urteko Montenegroko gazteak. Ez dakit, hala izango zen joera edo eskaintza onak izan dituzen, bi Montenegroar aurtengoan Hueskan izango dira. Bueno, askotan gertatzen da, aukera balima da, bi ekartza bi jokalari ona balima dira bat ez ere, ondik eta hobeto, baina erresagoa da, ez? Bertako bizitza horretara bat egitea, nik uste dut batek baino hobeto egiten dutela laguna balima daukazu inguruan, eta erresago izaten da, ez? Zait alde horretatik, gero maila eman behar da, ez? Askotan lagunak hartzen duzu, zure ondoan egoteko, ez? Baina azkenean maila eman behar du, hori ez dago zalantzarik. Hortxe, Hueskako jokalaria alegindu da, barnerantz joaten, epaiak falta adierazi du, eta hemen kapitaina prest da. Baloia ondo ipintzen ditu. Bai, baloia ateratzeko, Ankelaren konfiantzazko mutil hoietako bat da. Ondo arean barnean sartu,
Carlos Davidek buruz eman eta Gorka Iraizotzek arazorik gabe bereganatu du baloia. Hauxe, orain arte 20 minutuan Hueskak sorturiko abagunerik argiena. Jokos kanpo zegoen. Bizoden jokos kanpo eta bietako batek errematea egiten du. Dute marrazaina... Nuek ere erdi oporretan oraindik. Eta kite guzkia izango da, edo. Ez da bitzalik baino. Ez. Edo beroa, auskalo. Horre erremateari falta izan zaiona da. Nik uste errematea berari baino gehiago falta izan zaio indar gehiagokin etortze baloia, ez? Zatik oso biguin eta oso mantxo zetorren baloia eta horre... Gero ate barrura bialtzea benetan saia izaten da. Gorka Iraizozek Gorka Bigerari eman dio baloia, berriro ere galdu egin du. Sasoi batean Alavesen ibilitako aurrelariak eta atzetik ekin diona oraingoan Hueska da. Morillasek ikutu nahi izan du Ferreirorekin, baina baloia ezerezean geratu eta beste galean Atletik da. Erasoa eraiki eta baloia bereganatu nahi duena. Beñatek Markel Susaetari orain egalez aldatu dira, bai Susaeta eta baita Merino ere. Azkenean kornerrak eraman du Susaeta inguru horretara. Eta kornera urrundu dutenean bestaldean kontraza sortu du eta bueno, baliteke baita ere bizka bat aldatzea, ez? Bai, bor bat ikusteko. Askotan egiten den jokaldi taktikoa izaten da hori, ez? Bizka bat lekuz aldatu, atzelaria bizka bat nahaztu. Hori da. Ertxitasunik gabe, Markel Susaeta ikusten dugu baloiarekin, atzealderuntz Beñatek Markelekin ikutu, berriro ere Igorreztarrarentzat baloia, honek Borja Bigerarekin batbikoa Iturrasperentzat, eta nahi bezala une hauetan Atletik baloia ikutu eta goxatuaz, Iturraspe gaurko honetan korrika majo egiten ikusten dugu, askotan zentralen atzetik bera da, atezainaren komunikatzaile edo lehen komunikatzaile eta ostean datua, Juanan. Bai, baloiaren jabetza handia da, Atletiken aldekoa. Eta bueno, hori garbi ikusten da, ez? Maila desberdinak eta nik usten dute Hueskak ere errespetu handiarekin atera da. Normalean aurre denboraldi hauetan eta olako partida egiten diranean aurkari txikiak ematen du beti zerbait gehiago daukala erakusteko eta beti zure gainetik ipintzen da, ez? Batez ere intentsiadean eta ritmoan eta bar, ez? Etxean jokatuta erakutsi nahi hori ere bai. Gehiago, ez? Baina hemen ikusten da garbi Atletik baloia hartzen duenean, beraiek oso atzera etortzen dira, usten dira Atletik izelai herri osoa baloia pixka mugitzeko, Iturraspe sartzen da bizentralen artean baloia ondo ateratzeko, jokatuta ateratzeko eta nagusi da, ez? Aukera bat izan dute langara bota dutena eta besterik gabe, ez? Ez dugu kontrola handia dauka, baina oso aukera gutxi sortu du, ez? Aukera bakarrik izan da Atletiken aldetik eta Hueskak, bueno, joko mota hori ematen du egingo duela urtean zehar ere, ez? Bai. Hortik hasi behar da lehenengo, ez? Talde txikiek eta hortik hasi behar dute eta bigarrengo maila gainera oso gutxi ikusten dugu. Baten zetien Lugo eta hau eziran, oso alai jokatzen dutenak eta bar, ez? Aurten Las Palmas egin duena bezala, ez? Baina bestela da, baloiaren atzetikan denak ipini, baloiaren atzetikan denak horri egiten dute, defensako lan ona egin, eta gero kontraso batean, falta batean, edo olako baloi geldi batean, aukerak sortu, ez? Da golak egin, Hueska da orain, erasoa eraiki nahi duena, Mikel Rikok artez txapeltxoa egin, Xabi Merinok hartu baloia orain egaletik, apur bat erritmoa geldiarazi egin du, eta Rikok Merinorekin berriro ikutu, neko Bobedarentzat, apur bat jokoa, lasaituaz, dena den esan behar da, gaurkoan oso ekipo lehiakorra atera duela Ernesto Valverdek, hasierako 11koa izateko. Bai, normalean hasierako 11koan egongo diran jokalari batzu badaude, eta falta diranak, deialdian sartu gabe daudenak ere, gehienak besteak izango dira, ez? Asko falta dira, eta baina lata guztiz ere talde lehiakorra da, ez? Hemen 11ko honetan sartu diran jokalariak aurreko denboraldian minutu asko jokatu duten jokalariak dira.
aldaketa daula. Zalantzarik gabe, bai. Morillas. No se pasatu da. O atxena. Eta 5 minutu gura eratea. Bai. Bero. Ikusten ditugu batzuen arpegikerak ere. Eta hortxe ikusten dugu Ernesto Valverde, Rico eta Iturrasperekin hitz egiten, baloiaren garrantzia hortik doa. Eta bai, ez da giro inguru hietan, 6-7 minutuak aurrera zigoazen einean, jokalarien arpegikerak aldatzen joan dira, uztaiak 20 dauzka, bero latzak pasaberri dira, eta freskatzeko garaia, lagunartekoen kontuak. Bai, oso ondo daude, batez olako partiduetan, aurki ofizialetan egiten da, temperatura batekin beti gelditu egiten da, ura erateko eta bar, eta hola lagunarteko partiduetan ondik eta gehiago, ez? Neurtu behar da, zendeak ondik ez dago fizikoki ondo, ez dago bere punturik onenean, ez eta aurreratuta egon. Normalean aurrera denboraldian ez aste bete eman aurretikan lan egin datortzen dira jokalariak, baituzte, eta pixka bat aurreratzen da hori dena, ez? Eta iruditzen ondu hartatik beti hobeto prestatuaren garai batean, zenituen arau batzuek edo agindu batzuek, baina bueno, nola denbora asko gote zen, gutxuera bera 6 aste, izaten dira gutxuera bera liga azteko eta bar, bueno, uten genuen azkeneko golara arte, dena ez, baina... Izozkia jateari utzi bezperan, Bai, baina bain ikusten dut ja dena hobeto prestatu etortzen dirala eta jendeak beti lanak ondo betetzen dituela, ez? Entza ezina da gaurrengo futbolean kilo asko hartuta adibidez bueltatzea, ez da? Bai, hori batzu egiten dute, ez? Izarra hundiek eta lehen garai batean ere, brasildarrak eta batez ere etortzen ziren horrela, ez? Kiloak hartuta, eta gurean, ez? Dugu gita olakori, baina bai beste talde batzuetara kilo batzuk hartuta, ez? Benetan atxeena hartuta, eta... Eta festa ere benetan festa egin da. Baina oin hori oso zaila da ikustea, oso zaila. Zalantzari gabe, orain gainera sare sozialetan eta jokalari bakoitzak bere entrenamentua egunero zer egiten duen ere hori ja beste gauza bat. Ondo jartzen du. Jakitean nahi nuke argazki atera duen hortarako bakarrik edo lan egin da ateratzen duen, Hori ere askotan pentsatzen da argazki bat ikusten dugu eta nola egiten duen honek argazki atera du, Ez dugu besteri ikusi, ez du ordu beteko bideo bat atera, Alaxe da bai, eta minutu terdiko freskatzearen ostean berriro ere bueltan baloia, Hueskak atera du, ezerezean geratu da, eta Eneko Bobeda ikusten dugu hegaletik ekinaian. Markel Susaetak. Xabi Merinori eman dio, zeratutako hori berriro ere ezerezean geratu da, orain Valentziaga lasterkaldi oparoa eginez, nolabait gelditu nahian, Hueskakoak milan intsentzazioan baloia eta Huiotsak nagusi Alkorazen, erasoan berriro ere Hueska, Ferreirok Lugoko jokalari hoiak ikutu eta Gorka Ireizozek bereganatu du baloia. Jokaldi hona egin dute, Eskui egaletikan oso ondo ditxi dira, ematen zuen jokaldia bukatuta zegoela, zeratik lehenengoan ez du erdiratu, baina batak guztizu ere akapok aukera izan du, erdiraketa hon bat egiteko, erremate gari gabe gelditu da, eta gero erremate egin dutenean, erremate eskasa, ez? Hor Jair Amador ari da, apur bat aztoratzen, Valentziagaren egal hori, baloiarekin ondo moldatzen dela erakutsia da Levanteko jokalari hoia, eta bera dabil eta baita aipatzekoa Morillas eta Ferreiro egiten ari direna, hortxe Ferreiro ikusten dugu repikapenean, baina aipatu moduan ezerezean geratu da. Gorka Elustondok du baloia atze aldean, aurrera joanen ote da, ez, egaleratu, Xabi Merinori eman dio Valentziagak, eta Valentziagak lasaitasuna zelaian ezarriaz Gorka Iraizozi itzuli dio. Ernesto Valverde behin eta berriz ikusi dugu taldea pur bat kolokatzen eta Iturraspe zein Mikel Rikorekin hizketan badirudi jokoa zelai erdi horretatik gidatu nahi duela. Nik uste nahi duela atzetik baloia jokatu ateratzea. Eta pixka bat
proba hauek hortarako dira, ikusteko taldea nola moldatzen den, eta gaine arriskoak hartzeko da. Momentu hauek dira, eta partidu hauek dira batez ere, arrisko batzuk hartzeko, zergatik nik nahiz eta jokalariak presioa izan bide bizkarrean nik uste eta ausartu behar dela jokatzen, aber nola moldatzen da taldea, aber urrengo movimentua badagoen edo ez, baloia hartzen duenean jokalariak besteak mugitu diran, eta aukera daukan baloia mugitzeko, irutzeit aproposak hortarako dirala, eta olako partiduak hondik eta gehiago, ez? Gero etorriko dira beste partiduak, igual egongo zela oin Hueska dagoen bezala, ez? Beti baloiaren atzetik eta bar, eta nik uste duzu baloi jabetza hain handia daukazunean, probatu behar dira gauzak, ez? Arrisko batzuk hartu beharra dago, nik uste azkenean arriskoak hartuta jokoan punturik ez dagoenean da, konfiantza asko baten duzula. Morillas da egalean, ondo egin dio Iskineneko Bobedari, kanpo kaldeko oinarekin erdiratu nahi izan du, baina ezerezean geratu da baloi hori. Garbi guztian Morillasek eskuia apoioako bakarri daukala. Eskerrakin erdiratzea egin du, eskerre oinaren kanpoko aldarekin, eta azkenean ezerrezen egitu. Eta hortxe, arratseko lehen aldaketa, 30. minutuan, 13 zenbakiarekin, Herrera atezaina berdeguneratu da, eta zelaia utzi duena Javi Jimenez, bi hauek ekarpen berriak, Hueskarentzat, eta ikusi nahi du Ankelak ere, ze moduzko atezainak dauzkan, biak berriak baitira. Bai, bi atezain berri garri ditu, eta beste bat etxekoa daukate. Gaztea, eta nik usten dut hirurak izango dutela jokatzeko aukera, eta ber, nola moldatzen den. Badirudi argi zeukala, ordu erdi betetzearekin bat aldaketa hori egiteko, ez baitu ezer izan atezainak. Ezkene ordu tardikoa da, batek ordu erdia, beste ordu erdia, eta hirugarrenak beste ordu erdi bat jokatuko iruditzen zaitez. Ezkenean minutuak ematea da, ikusi behar da, konfiantzaren bat, jokalarik ezkenean atezainak. Este Amorebitatik hartutako atezaina da, atezainan handia, bestea gaztea Oskar López Dan gazte mailatatik ekarritakoa, eta alde horretatik berak ikusi beharra dauka baita, ez? Atletikoak gaine argiago dauzka nola dikoan atezainen asuntoa, Kalabardek oso garbi irakusten duelako, espalima da urten uste gabekeri. Baina aurreko denboraldian garbi utzi zuen nire izozek liga eta konfiantza oso daukala ardudatik, eta besteak honetan Europan jokatzen du eta Kopa jokatzen du. Baina arte aipatu, Hueskan urte mordoska batean, Espainiako ligako atezain mitiko bat egondala, Leo Franco, baina honi ere bukatu zaio, txartela, ibiltzeko txartela. Arki atea diozukua, bere kiroli ibilbideari. Benek ezin dute esan hainbeste urteraino iristeko aukera daukatenik. Hueska, atze aldetik baloia atera nahian, Txeitak ondo atera, Elustondok Valentziagari eman, Jairrek ondo aldaratu, eta erasoan Levante da. Berriro ere jokaldi eraiki nahian, Smiljanitzek ikutu nahi izan du, baina Ferreiro Lugotik Hueskara joaniko jokalariak ez du baloia kontrolatu ahal izan, eta hortik bere aserrea. Bai Smiljanic eta baita Alija ere asko ari dira saiatzen. Eta nik usten dut atxena izan duen momentutik nonea hobeto ematen du Hueska hobeto dagoela, ez? Atletik gehiago kostatzen nahi zaio, ez? Gelditu eta arrankatze hori nik usten dut atletikek gehiago sumatzen duela, ez? Intensitate puntu hori falta duela. Eta hain ritmo gutxikoa da, ez? Makala da zelaia baita ere, eguraldiare eta proposa hortarako, eta benetan hauek udarako partidoko horrelakoak izaten dira, ez? Segun nun tokatzea izun, eta gero jongo zen Inglaterrara, eta igual euriak egin ditzu sekulakoak, eta azkenean hemen garrantzitu da minik esartzea. Horre moraldia
lesiorik ez izatea, hori oso garrantzitsua da. Urtea ondo juteko, base ona izan behar duzu, eta aurre denboraldi hau, hilabete hau, izaten da hilabete tarri hau, oso garrantzitsua izaten da gero indartu egoteko. Hor ikusi dugu, aurrekoan freskatzen ari zirela, Joxian Laikue medikua, Atletikeko medikua astelenean atera zen prentsa aretora, nolabait jokalari bakoitzaren inguruko balorazio eginez, eta bueno, positibo zen Laporte eta De Marcosekin, De Marcos pixkanaka, pubalgia arazoa hobetzen, Laportere badirudi, abuzturako ondo edo prest izanen dela, eta importante horixe, nabarmendu zuen kolore beziz, orain aurre denboraldiko partida hauetan, minik ezartzea, jokalariak pixkanaka hobetzen eta evoluzionatzen joatea, ezin baita aztu, Atletikek 8 partida jokatuko dituela, eta oso plaza desberdinetan, inguru desberdinetan. Horre denboraldea garrantzia handia egiten da. Jokalari bat horre denboraldea gelditze balen bada, urtean zehar asko sufritzen da. Lesioak eta etortzen dira, eta talde horretatik oso garrantzitsua da, base on bat izatea, eta zu lan on bat egitea horre denboraldea. Nagaritze balen bazu zerbait, beti gelditza hobetu izaten da, zergatik arriskurik ez da hartu behar. Ikusten ditugu, Atletikeko jokalari gazteak, Saborit eta Besga baiziren, beroketa lanak egiten. Eta horiek ere ziur, txen aldetik bueltan eurena eman nahiko dutela. Iturraspek, ikutu, Etxeitarekin. Etxeita pixkanaka aurrera, Borja Bigera eskean du, Mikel Rico, alegindu da, kartetik sartzen baina, berriro ere ezerezean, eta horre paiak falta adierazi du, Etxeitak, Smith Janitxeri eginiko falta, bata dela edo bestea dela, asko ari da gelditzen. Azkenean taldeak atzetiken jokatzen hasten denean, egaleko jokalariak oso gora juten dira, ikusi horre Morillasekin bobeda dela bere ondoan dagoena, oseak Iturraspe sartzen da, iruko bat egiten dute, Iturraspe sartzen da, Beñat eta Miguel Rico etortzen dira pixka bat, egalekoak oso gora botatzen dira, azkenean gauza batu ikusten ari gera. Akapo baloiarekin, sasoi batean Numantzian aritutako jokalaria, gainera Ankelaren esanetara, Babkokekin ikutu nahi izan du, baina kanpora joan da baloi hori, eta orain Beñat ikusten dugu, Xabi Merinorekin hizketan edo komunikatu nahian, Pur bere begiek, erdi horretatik hobeto ikusten dutela, zer falta zaion eta taldeari. Atletik berriro ere erasoa eraiki nahian, Borja Bigera, berriro ere ezin aurrera joan, eta baloi hau ere ez aurrera eta ez atzera geratu da. Juanan aipatzen genuen 8 partida izango direla, eta oso leku eta talde desberdinak, urrengoa Girondins izango du, urrengo asteazkenean Gijongo Sporting, gero Nantes ere aurkari izango du, Southampton abuztuaren 7an, eta azken 3 partidak 3 oiarren aurka jokatuko dituzte, Borussia Dortmund, Hoffenheim eta Schalke 04. Beti izaten da, poliki hasten da, hortartean Girondins izan duzu baita ere ez, askotan beti horre denboraldiak eta alegintzen dira, hasierako partiduak lasexagoak izaten, maila txikiagoaren aurka, eta gero poliki gora jun, da gero intentzu izaten da azkeneko astea, azkeneko 2 asteak partidu gogorrak jokatzea, ez? Eta alba alima da, batzue liga lehenago azten dute, beste atzu pixka berantzio, liga lehenago azten duten horiek ondo prestatu egoten dira, eta holako taldeen aurka jokatu, o bestela talde handien aurka jokatu, ez? Eta kasu honetan horrela da, ez? Horre denboraldia, ez? Tartean Girondins da Nantes sartzen dira, nik usten dut horiek aurreratuta ongo dira, eta benetan gogorrak izango dira. Eta horrela izaten da, gaina derrigorrezkoa da. Batzuk badira, asko entrenatu eta gutxiago jokatzen dutenak,
beste batzu badira gutxiago entrenatuta asko jokatzen dutenak, naiz eta hau entrenamentua bezala hartu behar dira, baina partiduak beste puntutxo bat izatu dute, kasu honetan Reala berak ere uste 10 partidu jokatzen dituela, eta hori Realak oso gutxitan egin du 10 partidu jokatzea, baina bueno, Eusebio beste puntutxo bat ematen dio, Cruyffek egite zuen hori, Cruyffek astean da 2 partidu jokatzen zituen, eta beti aktibatuta eukizuen talde bat jokatzen zuen egun batean, eta beste talde gurrungunean jokatzen zuen, eta bere ikuspuntua hori zen, ez? Eta bueno, jokalariak alde batetik gustorago gelditzen dira, zergatik entrenatzea bakarrik astuna gelditzen da, gaina entrenatze fisiko izaten da askotan gehiena, baina aldatu dira gauza horiek, baina fisikoa, eta partiduak beti zerbait gehiago sortzen duzu, ez? Eta gainera motivazio puntua sortzen duzu, eta alortatean Hala bai, Realak 10 partida jokatu ditu aurre denboraldian, lehenengoa iragan larun baten jokatu zuen Tolosaren aurka, eta gero eskainiko dizuegu emaitza, momentu honetan Labastidan ari da, Unión Deportiva Logroñez, Carlos Pousok zuzentzen duen taldearen aurka, jokatzen Eusebio Sakristanen taldea. Falta adierazi du epaiak Atletiken alde, Beñatek hartu, atzera, zutan badirudi prezipitatu xamarre edo, teratzen duela. Kasu honetan, gertatzen da burua askar juten da, baina asko semakalago juten dira, ez? Eta normala da. Partiduak aurrera dijoa, ja 45 minutura ez da asko falta, ja ritmo puntu bat izan du, haundia ez izan arren, nekea nabaritzen da, zergatik partidua dagoelako ez da gelditzen entrenamentua, baizik eta jarraitu egiten dira, eta alde horretatik gehiago sufritzen, ez? Eta beti normalean burua gehiago askarrago dijoa, pentsatuta hori egiten da, baina gero ezin ibilita gelditzen da. Korretan Babkok alegindu da, Ferreirori baloia emanaian, egia da Juan Anzuk adierazi moduan 25. minutuan atsedena egin dutenetik aurrera, Huesca bestelako itxura bat ematen ari dela, eta atxeden aldira joan aurretik hitz egiteko beste puntu bat Borja Bigiraren inguruan ikusi dugu baloi asko Zelaierdi ingurutik hartzen, askorekin ez gustora eta ezin aurrera, gaurkoa 9 gixara jokatzen aprobetxatu du Ernesto Valverdek, baina zalantza eta eztabaida hori da. Gasteizen bezala jokatu beharrote duen edo aurrelari bezala? Gasteizen bezala jokatzeko oso zaila da lehenengo mailak eta beste gauza batzu dira. Berak jokatu zuenat, eta gainera nik ez nuen uste horrimiste gole ingo zituenik, zergatik sekulaz da izan, goleatzaile petoa, baizik eta bai jaukalari hon bat eta bai baloi asko eta asistentzia asko bat zituena, zergatik tekniko oso jokalari hona da. Baina alabezen egintuen urtea sekulako izan zen, gaina ondo jokatu, iruditzen zait bera oso garrantzitua sentitzen zela, eta alde horretatik lasitasun puntu horrek eman zion aurrera poso bat ematea, eta garbi erakutzen posible dela talde harretan horrela jokatzea, ez? Baina beste gauza bada. Eta leia ere gogor. Beste historia. Bera gustura sentitzen da, beti bigarrengo lerrotikan gerturatzea o bigarrengo lerroretan baloia hartzea. Hortikan berak sortzen duena beti arriskutsu esaten da, ez? Teknikoki oso Hortxe Atletikek bi aukera eduki ditu, bi saiakera, eta oinari heltzen ikusi duguna Xabi Merino, bat begira, 2 minutu geratzen zaizkio lehen zati honi amaitzeko, momentuz partida hutsean da, eta gogoratu atsedenaldian, gaur egun albistegiak eta eguraldia izango dituzuela ikusgai eta ostean bueltatuko garela, Alcorazetik beste protagonista batzuekin bigarren zatia eskaintzeko, Babkokek dauka momentu honetan baloia, Carlos Davidi atzerantzeman eta orain eraiki nahian erosoago ikusten da Huesca, opur bat hasierako beldur eszeniko horri edo gain hartu dio, eta erosoago ikusten ditugu etxeko mutilak, Atletik bien bitartean ondo berkolokatu nahian, eta berriro ere baloia geldituta Babkokek hartu du,
Honek Ferreirori pasea zuzenean, ondo egin gainera Lugokoak Morillasi utzi, berriro ere Ferreirorentzat baloia, askotxo saiatu da azken minutuetan egaletik min egin nahian, erdiruntz doa. Inugilegi, erdiraketa bat ateratzeko. Hoi da, erdiraketa ja prest dagoenean, erdiraketa atera. Erne eta Aratx. Ari ziren alegintzen, areginen esaten erosoago zeudela etxeko mutilak, bamar zenbakiak Kamatxok, taldeko kapitainak, bat eta utxekoa sareratu du, taldearen bigarren abagune argian 54. minutua, eta Kamatxok bat eta utxekoa sareratu du, horrez tira ondo ulertu atzelaria. Zondia izan da, hor, nik usten dut, Mikel García zondia izan da, zergatik baloia urruntzerako garaian, ate aurrean utzi du baloia, kanpora bota behartzen baloia. Ez hor asko sobeto da, eskuiakin kornerera botatzea, baina eskerrarekin barruan utzi du, eta utzi dio penalti puntu horretan, nik usten dut, berare konturatu dela hor ikusten da, ez? Kanpora eskuiakin bota beharrean, eskerrarekin berriro jokoan ipintzen du. Ematen du, aurrelari batek endiola pasea atzera Hueskako jokalariari, ez? Eta kasu honetan Valentziak izan da, nik uste dut horretan kasartzen zen da, historia. Haxe da, horrelako partidetan askotan gertatu hoi dira horrelakoak, gauzak zorrozteko dira, hauek fintzeko, fitxak ondo doitzeko, eta hor ondo aprobetxatu du Kamatxok bat eta utxekoa sareratzeko, lehen zatia luzapenean da, hortxe minutu bat edo luzatuko du epaiak, ez digute adierazi, baina freskatzeko hartu duten hori, aprobetxatuko dute, Atletik dena den Markel Susaetarekin alegindu da, baloia kanpora, eta ipatu moduan atsedenaldian gaur egun albistegiak ikusgai izango dituzue, ostean berriz eguraldia Alkorazeko bigarren zatira itzuli aurretik. Hueskakoak apur bat baloia atzeratu eta lasaitu nahian, batzuk epaiari ere begiratzen, baiak ez du ezer adierazi eta Eneko Bobeda da, baloiarekin honek Borja Bigerari, buruarekin ikutu nahi izan du Xabi Merinorentzat, ezerezean geratu da Valentziagak berreskuratu, Mikel Rikorentzat baloia, honek Markel Susaetari jaurti egingo du, eta zegola sartu duena, Markel Susaetak honek ere gozo asko eman dio, eta gola hartu duten bezalaxe azkar erreakzionatu du taldeak, eta ere positiboa hartu bezala erantzutea. Sekulako gola egin du, Sekulakoa. Urte osoan ez du golakorik egingo. Oinaren kanpoko aldeakin eskubiakin oso ondo jodu, pixkat ies egiten dio atesainari atetik kanpora jongo aliz bezala, eta azkenean korpilak nola daukan, barrura egiten du, gola sekulakoa. Eibartarrak badu, oin horretan zerbait berezia askotan... Jotzen duen, oinaren kanpoko aldeakin jotzen du. Ederra, Markel Susaetak sarturiko gola, gozo eman dio, eta unerik ederrenean atxeden aldira joatear zeudela, Ernesto Valverderen mutilek berdindu dute, hortxe da, banakoarekin da partida, Kamatxok egindu bat eta utxekoa, azkar erantzun du Markel Susaetak, orain gaur egun albistegiak, ostean eguraldia, eta ondoren Alkorazetik bigarren zatia, Hueska eta Atletiken artekoa. Arratsalde on deizuela berriro ere Alkoraz futbol zelaitik, Hueska eta Atletiken arteko lagunartekoa eskaitzen ari gatzaizkizue. Lehen zatiko azken atxean egonda, lehen zatiko onena, Kamatxok eta Markel Susaetak gol bana sartu eta banakoarekin joan dira atxeden hartzera, eta orain bigarren zati guztia zain daukagu, partida denboraldi aurreko hasierako hoietako bat ikusten ari gara. Arratsaldeon berriro ere, Juanan. Arratsaldeon, antzekoa da, ez, lehenengo, iruditzet bizati bezala izan dituela, ez, eta gaina ala izan da partidua, lehenengo zati 25 minutu izan da, horre gelditu dira ura erateko eta pixka freskatzeko, eta horreaino Atletik nik uste eta hobea izan dela, eta hortikan aurrea nik uste du Hueskak hobeto jokatu duela, ez, azkeneko bi minutoietan golak etorri dira, eta batiz ere Susaetaren gola sekulako izan da. Hori da, hauxe izan da
Hueskakoen gola, realizaziokoek ez dute utzi erakusten, baina bigarren zatia ikusi behar dugu lehenean gauza lasaiago egonda, zelaia seko eta elkortuta, baina oraingoa badirudi beste protagonista edo beste faktore bat etorri dela Alkora zelaira, eta hori ekaitza, haizea eta eguraldi makurra da. Ibai Gomez ikusten dugu aspaldiko partez jolasten, badirudi Ernesto Valverde hamaikako guztia aldatu duela 22 jokalari deitu zituen atzokoan gaurko lehiarako, eta orain goitik bera aldatu du lehen zatiko hamaikakoa Ernesto Valverdek. Aurten etxe, 3 zenbakiarekin Jago Herrerini pase emanez, aipatuko dugu ze hamaikako ezarri duen bigarren zati honetan, Jago Herrerin atean, Lekue Jerai Aurtenetxe eta Saborit atze aldean, Saborit eta Aurtenetxe postuz aldatuta noski, Gil eta Besga zelai erdian, Ibai, Guillermo, Eraso, eta aurrean, hortxe ikusten duzuen bezala, Ike Sola izango da golaren arduradun. Oiti bera aldatu du ganan. Dena aldatu duz, azkenean, eta bi jokalari kinjunda, 45 minutu bakoitzentzako, nik uste ondo dagoela. Normalean hori izaten da gainera egiten dena. Eta hori egin dut, eta besteak ere bai, antzeko zerbait egin dute, ez? Mantendu dituzte pare bat jokalari hamaikako horretan, eta beste danak aldaketak izan dira, ez? Eta iruditzen zait atezainarekin egingo duela alako zerbait, ez? Batek ordu erdi bat jokatu du, eta honek ere ordu ordena pasatzen denean, normalean igual hirugarrengo aldaketa egingo du, hirugarrengo atezaina aterako du. Eta izea azaldu da hor. Ikusten dira banderak, Hueskako bandera, eta nola haizeak mugitzen dituen jendea armaietatik ere mugitzen ari da. Euri apur bat ere hasi baita Alkoraz zelaian, eta beroa nolabait aurre hartzeko moduan izan daitezke, baina eguraldia makur jartzen denean estalpean ongi egotea komeni. Atze aldetik ekin dio Atletikek, Ike Solak Ibai Gomezekin ikutu, honek tartetik Naparrari emana izan dio paseak. Ike Sola area barnera sartu nahian, nola edo ala aldaratzeko moduan izango dira Ankelare mutilak, atzetik hori bai, eta aipatu hamaikako honetan, azken aldian, Bizkai aldean hainbeste importantzi eman zaien 4 jokalari horiek ezarri dituela Ernesto Valverdek. Jerai, Besga, Gil eta Saborit ez dakigu denak geratuko diren denboraldia osatzen, baina nahi dute eurena erakutsi iragan denboraldian, eman zuten berena Uko Zigandaren esanetara, Bilbao Atletikekin bigarren mailan, eta orain beste pauso bat eman dute. Prestatu dauden beste pauso hori emateko, ez? Lehenengo aukera hau da, ikusi behar da nola moldatzen diren hemen, hemen badakite aurkaria ezagutzen dute gainera, eta iruditzen eta aldortatik nerrezu izango dela beraientzako. Baina, hemen garbi dagoena da, lehen komentatu duguna, hasieran komentatu duguna, badudela jokalari batzuek, prestakuntza lasaiago egiten dutenak, badakitelako taldean ongo dirala, beste batzuek prestakuntza hain lasaia ez da, batez ere nahiz eta taldean gelditu, jokatzek gehiago jokatzen nahi dutenak, eta beste batzuek, presio gehiago jokatzen dute, zergatik taldean gelditzea nahi izaten dute, eta hor erakutsi behar da, bai entrenatzaileei eta behin gurukoei, prest daudela hortarako, ez? Eta hori, gazte hauen helburua da, ez? Rick Saborit, baloiarekin Jago Herrerini emanez, eta aipatu ditugu 4 jokalari horiek, baina ez da eurentzat bakarra azterketa importantea, zan ere, hortxe kamarak lehen eman digu irudi bat, Ibai Gomez eta atzean Jon Aurtenetxe zeudela, Aurtenetxek iragan denboraldian utzita jokatu behar izan zuen, Ibai Gomezek lesio bat, badirudi, nobia askotxo dauzkala gainera, Atletiketik kanpo, eurek ere erakutsi nahi dute denboraldian egon nahi dutela. Claro, oso bada, zuke aukera hau espalin badaukazu, Atletiken jarratzeko aukera espalin badaukazu, beste aukera batzuk eukitzea, eta hori da gauzari gorena da jokalari batentzako, ez? Baina nik usten dut inok ez duela nahi Atletiketik aldeiterik, ez? Momentu honetan dena Atletiken jokatzen nahiko dute, bertan gelditzea, aukera hori aprobetxatzeko, eta taldearekin aurrera pauso bat emateko baita ere beraie jokalari duzela. Baina, ez dagoenean aukera hori, beste batzuek ez baino bea diralako, momentu horretan entrenatzaileak
esaten duelako zure beharra momentutan ez daukat, baina nahi dute aurrera poso bat ematea eta geldik ez egotea eta aukeratu gero ze talde, ez? Talde asko, nik uste jokalari guztiak izango dituztela taldeak datorren urtean maila batean beste. Ibai Gomez, baloiarekin, atze alderuntz, ekue ikusten dugu, ondo sartu dio, area barnera baloia, kanpora eta Guillermo ez da behar bezala iritsi, taldean egongo estena, hori badakigu ja, Unai Bustintza, berriro ere Leganesera itzuli da, eta Asier Garitanok benetan kutxunduen jokalaria. Azkenean ematen zuen, lehengo taldean Athleticen egontzenean zuen asko jokatu, eta baina berak aprobetxatu du. Lehengo taldera jotzea aukera hori lortu zuen, eta lehengo taldean jokatzeko aukera hori badauka, egondan talde horretan, Leganesekin ikusten borraldi zoragarri bat egin duela. Eta bain aukera hori izango du, lehengo mailan jokatzeko aukera hori. Bera Athleticek izango du, erosteko edo berreskuratzeko aukera, baina printzipioz bederen aurtengo denboraldian butarke inguruan egonen da, abentura berezi bat bizitzen Asier Garitanoren esanetara eta lehen mailan jokatzeko berme horrekin. Hueskak nahi zuen nolabait jokaldi ereiki, baina haizea bortizki ari da indarra hartzen eta baloia ez da eroso, Enrik Saboritek hartu baloia, honek txukun ikutu, Ike Solarentzat. Orentxe Komeriak euren kontrolaz gaindi, jokoaren kontrolaz gaindi, baloi hori ere behar bezala euren ganatzen, eago Herrerinek hartu du. Haizea Hueskaren alde dagoela, hori guzti dugu Jaguarrien nola jo duen eta gelditu inda bidean eta kanpora eramandu haizeak, eta Hueskak alde dauka haize hori, ez? Hori beti justa hori esaten da, ez? Jokatzeko orduan zer nahi dizu alde aurka, kasu honetan ez da erreza izaten jokatzen. Egia eta olakoak hobea dira, haizeak oztopo handia izaten du, azer ikusi handia izaten du, baina baten da bestaren jokoan talde duen jokoan. Gabe orain Athleticek aurka duela, haize hori, aipatu une hauetan ez dela Euskal Talde bakarra Lagunartekoa jokatzen ari dena Athletic, Reala ere Labastidan jokatzen ari da Unión Deportiva Logroñesen aurka, Utzeta bat irabazten ari dira momentuz Eusebio Sakristanen mutilak, gola Babic Sanseko edo iragan denboraldian Sansen aritutako jokalariak egin du, Utzeta bat aurretik, eta Alkorazen ikusten ari zareten moduan, Hueska eta gaurkoan berdez jantzia den talde zurigorria banakoarekin. Guillermok hartu du baloia, honek Belai erdirantz, Enrik Saboritek ikutu nahi izan du Ibai Gomezekin, baina ondo moztu du eta hor falta adierazi du epaileak. Nian horre garbi dagoena da lasai dago partidua, ez dago sarrea gogorrik eta bar, eta horre uste bezgak jokatzean nahi zuela, ondo berreskuratu baloia, baina ezin izan du falta egin diolako, ez? Berri horre gelditu gara zen, ez dela arreskoa sortzeko aukera zen. Partida ondo dihoa alde horretatik, oso falta gutxi gondira, nik uste dute bi taldeak ondo hartu dutela, intensia badago, ritmo punto badago, oin oztopo handia izea da, eta ize horrek oztopo handia ipintzen dio bai bat eta beste joko aurrera emateko. Ikusi du nola moldatzen diran, ez da gauzarik onena, ez? Lehenko zatea nahiko ondo juntatzen olako aizerikan, eta baina, kaitzen esartzen dira, ez da lagunik onena, ez? Ez. Eta are gutxi horrelako partidatan asko familiak eta horrelakoak ez dute Hueskaldean ere aukerarik Athletic ikusteko, eta, bueno, jende multzo politia ikusten da, atzo gutxiziago zen Irunen, Real Union eta Ibarren arteko ikusten beroa ere handixiagoa, eta aurrera jarraitzen du partidak. Kamara ere ezin egoki enfokatuz dabil. Nahiko lan eusten. Altia eskatu dute Hueskako
zale eta jokalari batzuek. Gero, baloia nahi joan. Bai. Nire galatera iztea gauza bada, baina ez da ondo jotzea beste gauza bada. Konzeptu diferente dira, zelantzari gabe. Ikur bat, jamusten hasi da leia, hortxe Borja Lazaro, nola diren gauzak, iragan denboraldian, Borja Lazaro eta Guillermo elkarrekin aritu ziren, golaren postu hori ordezkatuaz, butarken Asier Garitanoren esanetara, gaur elkarren aurka ari dira, eta biek ere erakutsi nahian, zertarako gai diren, dena dena aipatu Borja Lazaro txaketa garrantzitsua izan dela Hueskarentzat, Leganesi asko eman dio azken urteetan, eta orain berak Alcorazerako bide hartu. Ezin baloia atea eta... Ezin. Baina luze jokatzeko aukerarik ez, zeraitik aizeak ez dio utziko atletiki baloia luze ipintzen, erdibidean geldituko zaiolako, baina alegin dira ondo jokatzen, baloia ondo atera, jokatu, eta alderantziz bestean, bestean baloi luze bat ipintze baldin bada, atesainaren jungo. Jokatu egin berra duka atletikek zerbait positiboa lortzeko, hortxe Jeraik atera du, lekue ari da, batetik eta bestetik alegindu nahian, ondo, rebote hartuaz, baina egoki moztu dute talde Aragoiko ordezkariek. Behin eta berriro atletik egiten dena baloia atzetik jokatuta atera, ez? Joko atzetik hasi, lasetasun puntu bat erakutsi. Lehen komentatu dugu lehen zatian, da goine talde honekin berdina da, ez? Hamaikako berria da, baina nik uste taldeak ez duela aldatu behar bere jokoa. Nezela bere jokalari berriak sortu. Jokoa atzetik antolatzea nahi du Ernesto Valverde, ondo jokatu, baloi gutxi galdu. Eta batez ere baloia hartzen duenak ikusi dezan ez mugitzen den bere aurrean, ez? Eta ez dugu moldatzen den, begira oainaren nun gelditu zaio, ez? Erdibidean gelditu zaio, eta pasio nazi joana azkenean pasak askarrean gelditu da. Eta hori behartze baldin badu ere, hori ez da zelai erditik pasatuko baloia. Baina ikusten da, ez? Nola eman duen, ez? Eta noranzkoa. Asko aldatu da, baldintzak asko aldatu dira, ez? Joko hona ikusteko aukera benetan alde batera utzi beharko dugu eta ikusi pixka bat intensiadea, taldea nola moldatzen den, batez ere defensako lana ona den, holako gauzak zeratik, bigarren osatu baten aldatu joko aldetik. Esango dute jokalari hauek, hainbeste jokoan dutenek, lastima, euren gaitasun erakutsi behar eta hortxe Jago Herrerin, arrisku dezentekoa hartuaz, baloi hori ere iparra galduta apur bat, ezerezean geratu da Hueskakoen alde, Jon Aurtenetxek motxean hartu eta berak jokatu nahi izan du, eta berriro ere atletik atzetik eraiki nahian, Bankokek ondo moztu du eta falta egin duena Agilera izan da. Irasori egin dio, kasu horretan falta. Javi Iraso ere Leganesen aritua. Baita. Azken urte hauetan... Baina Leganesen... Bigarren B mailan. Baina ja, fitxatu zen nahi, ez zegoela utzita eta... Bilbao Atletiken amaitu zuen bere abentura eta... Amaitu zuen eta... Berak bere jokoarekin, debedalarekin, irabazi zuen berriro Atletikera etortzea, ez? Askotan ematen du, kanpora ateratzen zenean, ja betiko dala, ez? Eta... garbi erakutsi du ez dela betiko izaten, ez? Lan hona egitu bali nada, eta zu jarretxo bali nada zu lan horretan, eta zagon bat eratzen dira, eta bueltatzeko aukera goten da. Eta baita bueltatu ere. Jerai baloiarekin, Jeraik Inigo Lekueri. Aurrera, iskanaka eginez. Entzuten dugu horre, Ernesto Valverde ere, bakarrik, ez dagoela inor, lasaitasun eske, zearen faktore honekin apur bat estoratu egin dira guztiak ere, Jasorekin ikutu nahi izan du, eta orain Alixia da, aukera sortu nahi duena, Lotsagabe lehen zatian bezalaxe. Lotxak tarten ez dira txarrak izaten, Beharrezko dira bain.
Behatzen dizitorren jokalariak esango du zerbait, ez? Barrura egin duenean baloia galdu du eta ezer izan gelditu da. Dirudi. Hirurogei minutuan. Kanalen zatian aipatu moduan, hirugarren atezaina, Hueskaren hirugarren atezaina sartuko da. Oraingoa bai. Elki Herrera, posibatean Alabesen ere ikusi genuen atezaina, Aita Laudion ere, zita. Hirugarren atezaina ba. Eta Kilian da, sartu den beste jokalaria, 17 zenbakiarekin. Baloia ikutu. Gai, atzealdetik mugitu nahian, Guillermorentzat, berriro ere, Kamuts. Guillermo ezin hortik atera baloia. Betzat ere, denboraldi aurre hau, importantea da. Irudien, denbora batean Williamsen aurretik zegoela, baina gero Williamsi patuak bestelako errealitate bat eskaini dio. Guillermo butarkera joan behar izan zuen eta orain berriro ere utzetik hasi nahi eta bere postua berreskuratu. Zenean oso desberdina dira, ez? Jokalari ematen dute jokalari iguala dirala, berdin jokatzen dutela, postu berdinean egontzian jokatzen momentu batzuetan. Gero batetik ikusten dute biak ere jokatu zuten elkarrekin usten dut, eta bueno, azkenean oso desberdina dira, ez? Eta, bueno, azkenean reziklatu egiten dira, ez? Williams ikusi genuen baita ere, bigarrengo talde horretan aurrelari peto-petoa jokatzen, nik uste lehenengo taldeari iritsi zenean egal batean ipinita taldeari asko mantzion, nik uste dut sekulako lana egin zuela, eta berak irabazi duela hamaikako horretan egotea baita ere, eta sekulako denbora egin ditu, eta iritzik asko irabazi duela egiten baita ere, gure zanea egiten Borrokalari petoa. Bai, ez patean izten aurkaria eta alde horretatik asko oso ondo egon dela. Gil baloiarekin Katu Balberdek zelai erdian Besga eta Saborit ezarritu dituela zentral gixara berriz Gil eta Gerai eta beste behin nere Alperrik jaurtik eta hori dena den ondo berreskuratu dute Atletikekoek. Guillermo da hegaletik eraiki nahi duena, Jon Aurtenetxe Zornotzarrak ikutu hegalera, Ibai Gomezen erdiraketa eta justuagatik ez du Valentinek bere atean sartu baloia. Arriskutxo galitzen dira, ez? Indar handiarekin gaina Ibaik ezker estu berdin jotzen du eta alde horretatik zaite benetan arriskutxoa zila. Aratx negadu artea, artea geldikako baloi hoietan ari ginen iragartzen bazutela bisitari berria Alkorazen eta hortxe Euritza bien bitartean edo egoera hori aprobetxatu nahi Atletikek. Ibai Gomezen bi erdiraketak benetan pozoinduak joan dira eta hortxe duzue irudia eguzki lehor eta sakonetik Euri Zantarrera pasada Alkorazen partida. Ibai Gomez baloiarekin maten du beste zelai batera jungeala. Lehenengo zatian 25 minutu pasatu dira eta gelditu inbehar zaudute freskatzeko, ura hartzeko eta kiter eta hunder sekulako urkarioa dute. Hor Saborit, Kexu, ez da harritzekoa. Bai. Hankok lehen zatian ere ikusi dugu, sarrerak gogor eginez, eta oraingoan
Opari mingarri hoietako eman dio Hueskako jokalariak, bera da lehen zatitik dagoen bakarrenetakoa Ankelaren arbelean, eta berriro ere Ibai Gomez geldikako baloiari zukua atera nahian, ondo aldaratu dute Hueskakoek, baina Atletikentzat da baloia, Ekue hegaletik lekua atera nahian, baina este behin ere ezerezean haizea eta euria, horixe Atletikek ikusten den moduan orain aurkari ez gaindi kontra dauzkanak. Ba, egiten da. Igual lehen ura erateko gelditu dira, oain ekaitza pasau harteko gelditu beharko dute, Mankor benetan, soinu entzun besterik ez dago. Borja Lazaro, arriskoa sortu nahian, Jon Aurtenetxek aurre aldera begiratu, nola edo ala aldaratu. Ibai Gomezek hartu nahi izan du, baina Nagore kendu baloia. Eta astuntzen ari da inolako zalantzarik gabe Atletiken denboraldiko lehen lagunarteko hau. Asmatzen ez duena berriz Iago Herrerin, eskuarekin askoz hobe atzealdetik jokaldiak hasita. Horixe ari zaizkio gainera hegaletik aipatzen, baina gauza bat esatea da, beste bat zelaian egotea, eta hori behar bezala interpretatzea. Nagorek ikutu baloia, eta orain arazoak ere badauzkagu. Joan egin zaigu eta seinalea, ez dago, gertatzen dian gauzak. Ja, azkenean nolako ekaitz honekin da, benetan zaila da, ez? Dana ondo mantentzea, zergatik pasatu gera eguzkitik eta berotik, sekuloko ekaitzera, eta, bueno, zigar, a ber, nola amaitzen den, a ber, aukera badagoen partida ikusteko, ez? Bitartean aipatuko dugu, Reala hutseta bat irabazten ari dela, Unión Deportiva Logroñesen aurka, eta ez dakit... Berriro ere ba, itzuli gara, horiek ere gertatzen dira, haizea eta teknologia askotan ez daude behar bezala uztartuta, eta arestien ikusi dugu Sabloritek nola min hartu zuen, Hankokekin, ba, Ankelak aldaketa egin du, 8 zenbakiarekin, Zelaia utzi egin du, Hankokek eta bere ordez zelairatu dena, oraintxe bertan 14arekin, Samu Saiz. Hueska erasoa eraiki nahian, lasai baloia pausatuaz, Samu Saiz, entxe atera berritako jokalaria, behar bezala jokaldi eraiki nahian, baina inolako arriskurik gabe. Ibai Gomez izan da, bigarren zati honetan, abagune apurren bat sortu duena, sustoan. Hueskako atezaina harrapatu nahi izan duena, osterantzean, nahikoa lan baloia zelaian mantentzen. Jon Aurtenetxek, Zornotzarrak pase derramandio Ibai Gomezi ezkerrarekin erdiratu, ez da behar bezala Sergio Herrera iritsi, Atletikentzat da baloia, eta epaileak erasoren kontrolaiterako orduan eskuarekin ikutu duela. Oina aldatu egiten da zelaia bera ere, ez? Lehen makalagoa zegoen eta oin asko askarragoa eta biziagoa geldituko da, ez? Lehengo zatian ez du izan ritmo hundirik, makal jutu zelako, oain ritmoa igual falta, baina baloia zelai gainan askarri biliko da, ez? Hori injustita hau, ura asko espalima dauka zelaiak, eta ditu zeita alderkatukan hori aprobetxatu behar dela hobeto jokatzeko eta askarrago jokatzeko. Ez da eroso eta gozoen. Ez da eroso, ez. Ez ere zelaian jokatzen ari diren 22 protagonistentzat, eta batzuentzat ze importantea den kontuan hartuta. Ibai Gomez berriro ere baloiaren eske ondo hartu du, Kike Solak berak esan dio ez adierazteko, baina Marrazainak ez du zalantzik izan. Dorako kaitzak
hori izaten dira, ez? Bai. Inguru horietan hondik eta gehiago, Pirineo inguru eta jote balemazea, beti udaran, bero handiak eta bar, baina... Ekaitzare handia, bero bezalaxe. Ekaitzare handia. Eta lehen zatien aipatu dugu, Borja Bigera, Kike Solaren egoerare antzekoa da. Iragan denboraldian Middlesbroughen, ez baina Arankaren esanetara egon zen, Gabon garaian joan zen eta esperantzarekin zerbait positiboa lortzeko azkenean talde igoagatik Nafarrak ez zuen protagonismo handiegirik izan, pero ez pagaude behintzat 2 partidutan hartu zuen parte eta horrela zailda zenbakiak osatzea eta estadistikak alde edo positibo jartzea. Orain ez dago aritzaduriz, Iñaki Williams gaurkoan ere ez, Borja Bigerak egin du lehen zatia eta orain berak erakutsi behar plaza zailan. Bai, horiek askotan esaten da ez bere esku dago gauzak ondo egitea, ez, bai bere esku dago gauza batzuk egitea eta hori berak ondo inbiarko ditu. Baina gero erabakia beste baten esku dago, ez entrenatzailean esku dago. Ezagutzen du entrenatzaileak, berarekin egonda, utzita joteko aukera izan du, batez ere, entrenatzailea ikusten zelako ezin ziola aukerarik eman Atletiken jokatzeko, eta beste aukera bilatu, posible zen gehiago jokatzea, eta ze komentatu duzun, hain gutxi jokatuta, berriro buelta, eta berriro amaikak horretan ez, baina deialdietan ez aztea honetan ez da erresa izango, eta oso zaindun beharko ditu, eta gainera, are gehiago kontuan hartuta aurretik daudenak ondo finkatuta eta hitzatuta daudela. Hausart, ikusi dugu. Arrazaina. Ez salto egin duen, Bai. Eta argazkaleariak erne zeuden baina, arrazaina bera bai, baloia egoki ekiditeko. Eta Nigo Lekue egaletik atera nahian. Berriro ere Atletik. Iraketa ona. Osola erori da, baina epaiak aurrera jarraitzeko eskatu die protagonistei. Amusaz. Antxe berriki ateratako jokalaria baloia mugitu nahian Kike Sola bakarrik egin nahi ote du. Atzealderuntz erasori. Solak berak hartu. Bat atzean utzi bestea Ibai Gomezen jaurtiketa. Txaloak mandizkio Solari. Ibai Gomezek baloia kanpora joan da, ez dakigu zartako ona izan den, baina behintzat Hueskako batengan ikutu du eta kornerra horixe aldeko. Bai, hori berak daukan gauzarik honetakoa da, jaurtiketa hori, baloia jotzea hori, baloi geldia ondeketa hori, Zatu zaio honi ere urtea amaitzen zan urte gogorra izan da lesioak izan dituelako eta patetik atera eta beste baten sartzen zen eta urte oso horrela pasatu du. Eta berak ere nahiko zuen horreko denboraldia bukatzea behingoz eta berriro ere urte berri bati, aurpegi berri batekin eta aurpegi alaia horkin eta initu zaite berarentzako ere garrantzitza dela gauzak ondo ditu. Jendea batzuk joaten ari dira, baina lasaitasun eske eta benetan negu parteko partidu narratxoietako ematen du. Eguraldia behintzat, alaxe dago. Bai, eguraldia guria gatikan, ez? Hortzik eta ez du ingo ziur, baina guri asko. Ibai Gomez berriro ere erdiratze lanetan. Sorentzat baloia. Gomezek ikutu. Gerai. Eretu eta atzetik ekin behar Atletikek. Jon Aurtenetxe. Saboritekin. Katze alderuntz. Saborit mugitzen. Gerai aurrera begira. Horrela zaila da izea kontra dagoenean. Bai, horre baloi luzeak eta ezin dire ipini, ez? Batez ere Atletikek zergatik aizeak gelditu egiten ditu eta gaina norabidea aldatu egiten dut. Baloia motxean jokatu behar da, ahal balimada oinetara jokatu. Horrela oso zaila da bestaldeare iztea, baina kontrolpean izaten zu, ez? Partidua, ez?
ikusita bitu atesainen utzi du. Atletik atera du eta bestaldeko ateraino junda baloia. Eta oin Herrerin dijo atetik ateratzea eta Herrerinek ezin du hori egin, zergatik ikusi du, lezio hartu du. Jotze balin badu, baina bueno, beraie presio aurrera emate balin badute, beste remediorik ez dauka, baloia jotzea besterik, ez? Eta ikusiko du nun gelditzen baloia hori. Eta ere galdu samar dauka, Barakaldeko atezainak. Handio. Gonzalezek Oia berriro ere Atletikentzat Jeraik hartu eta ezer ezean Zatzu bali madu Burretikan ere ondo jotzen du Ebitan ikusi genuen aurreko demoraldian atesaina eta maila hona emantzen Nacho Gonzalezen esanetara zaildutakoa, gero Alabesetik joan egin behar izan zuen eta honek ere beste bide bat eraiki eta orain Huesca. Guillermo ikutu baloia, honek lekuek Kike Solarekin jokatu nahi izan du eta Valentinek lasai asko Kike Solari oinean baloiarekin talkarazi eta kanpora. Eraban moteldu zaigu partida. Bai, dena moteldu da eguraldia, dena baldintzatu jokoa eta dena, partidua ondo zijoan, nik usten dut lehen zatia polita ikustu dugula. Horrein moraldia izateko eta alde horretatik eguraldia horrela izaten da. Izan dugu, ez? Hogeta goznik arreminiton lehenko zatian gelditu inbehar izan du epaileak partidua ura erateko jendeak, freskatzeko pixka bat, bero handia, eta guain behira. Uran falta ez da izango. Ez, eta freskotasun izagatik, ere ez. Esola, urrean bakarrik, galduta, Euskako atzealde horri, zuloren bat atera nahian, baina ezin. Ez da horreza, ez da horreza. Ez. Nik uste gaina baita ere, bai bat eta baita alde bat, ari beste jetxi dirala baita ere. Arlo teknikoan ere bai, bizka bat jetxi da partidua eta egia da txusitu eginda, ez? Guraldiak ere ez du bate lagundu, ez, kasu honetan. Pero ez dago pixaka gelditzea hori, zelaia ondo geldituko da, urik ez du ematen zelaian uri dagoenik, baloia ondo dihoa zelai gainean, eta Euria gelditze bali madu, azkeneko ordu lortena hiltze ditxurosoa geldituko dela, ez? Eta zerbait gehiago ikusteko aukera. Ankelare bustida ba. Bai. Era bakarrik gelditu da, aulkian humorez hartzen du noski, gaindik uztailaren 20an gaude eta hau bi taldek ere entrenamendutzat hartzen dute. Huesca da, erasoa eraiki nahi duena, Nagore, Korazko zakur zaharrak erdiratu nahi izan du eta baloia kanpora. Ez duetenik. Bien bitartean esango dugu, Labastidan jokatzen ari den partidan, Realak hutseta bat jarraitzen duela. Logreñesen aurka irabazten eta hortxe Jago Herrerinen arratseko lehen gelditua. Ziak nola manduen, ez? Pozoindu erdiraketa. Baina argi ikusi dute, ez? Atletikoa izan bestaletikan kornerra, Baki Kamatxo gortikan korner berentan arriskutxoak ateratzen dituela. Hori da, González. Musaizi eman, atzealdetik zartakoa, eta berriro ere, Jago Herrerin. Lekutara. Jaurti du Huescako jokalariak. Bueno, Herrerinek behintzat bi geldiketa egin ditu. Bai.
Ez da erresa, gehiak eta oin egin duena etzen erresa, zergatik baloia jota gaina izak lagundu egiten dio gaina jauzik eta horri askarrago dituzten eta aurten etxe, Ibai Gomezerekin, honek atzera, Erai, baloiaren jabe, oin egiten dutena Hueskako presio aurrera eraman, badakite luze jota ez dutela minik egiten, zergatik baloiak gelditu egiten delako, errezagoa da baloi hori berreskuratzea. Eraso ikusten dugu Guillermorekin jokatu nahian, ondo moztu dute etxeko taldeko ordezkariek. Hilal egin du da moztu nahian, baina ezin. Hola edo ala badoa baloia aurrera etxekoentzako Borja Lazaro. Bioinekin dantzan baloia mugituaz, atze alderuntz pausa apur bat emanez, erasoari Atletikek berkolokatzeko aprobetxatu du. Eta hortxe Agilerak emaniko pasea Borja Lazarorentzat zioan, baina Iago Herrerinek artez hartu du bere baloia. Ja, gustora dago, ikusten ari denakin, Hueskako zaletu gustora dago. Bai, Zaboritek galdu, zelai erdira iritsi aurretik, berriro ere etxekoak erasoan. Gabi eraso, orden apur bat ezarren nahian. Ezin ordea, ondo lapurtu Hueskakoek. Baina, Agilararen baloi hori ezerezean geratu da. Dominatzaile Hueska, bigarren zati honetan, hobeto moldatu da. Azkeneko joka. Aldaketa egin ditu denbora tarte desberdinetan, badirudi denbora horiek ondo errespetatu nahi zituela Ankelak, batetik bestera iraultza gertatu gabe. Eta Jabito izan da, atera den azkena 21 zenbakiarekin. Hor falta, Atletiken alde, beste txartel bat, eta lagunarteko izateko. Bai, bueno, ez dira, lehengoa izan da pixka bat arriskutsuagoa, ez? Oin helduta izan duelako, Kikesola helduta izan du, eta horregatik txartela atera dio, ez? Ni bai Gomezekin erauteko, ez? Erdiratu edo jaurti ere bai. Erdiak egina da, geldikako baloian, erdiraketa. Zestatu dute eraso hori etxeko ordezkariek. Samu Saiz hor saiatu dena, baina Guillermo hartu baloia eta bado aurrera doi putzu artean. Bai, erdia da nahiko ondo dago. Bai. Baina badakiten noa ez duten juntean. Horitek aurten etxeekin ikutu. Sergio Herrera. Hengo demoraldian Amore bietan urritzen egon den atezainak hartu du baloia. Atzetik jokaldiari hasiera emanaz Hueska. Beti berriz presio egin nahian, Artenetxek ez inor behar bezala gelditu Jabito. Baina, ondo, Oskar Gil, baloi hori aldaratzen. Samu Saiz baloiarekin. Honek Jabitorekin ikutu. Ez dago eroso Atletik atzek, baloiarekin, ez? Zindu atletik baloia ondo jokatu atera, eta ezke baldintza hauetan benetan saila da, ez? Beraiek hobeto moldatzen ari dira. Baina batez ere haizea ere alde dutelako, ez? Atletik beti baloia jokatu behar du, baloia luzipin eta benetan saila da, baloi hori hartzea, gelditu ditzen delako erdibidean, eta bueno, iruditzen zait, alegindu behar duela kontrol
puntutxo bat ematen partiduari, ez? Momentu honetan kontrola Huesca dauka, eta Atletik ez dugu zako ezinean dagoenik, baina asko kostatzen zaio hau nik uste duen bezala, ez? Hiru lau pase segidan ematen. Hori da, lau bost pasetan zer izan geratzen da. Eta nik uste lasetasun puntua behar duela, ez? Lasetasun puntu horre, kontrol pixka bat emango dio, gertatzen dara jokaldi gazte asko dago momentu honetan Amaikako horretan, eta erakutsi nahi hori. Zerbait erakustea nahi dute, jokaldi bat, baizik baloia askarribili, pase sakonak eman, pase luzeak, eta dute gehiago dela kontrolpean. Bat zede buru pixka bat erabili, kontrolpean, alegin du baloia jokatzen, baloia ez galtzen zure zelai erdi horretan. Gainera lehen zatiko Amaikakoarekin alderatuta, agian Amaikako honetan denek dute zerbait erakutsi nahi hori, leku izango da, agian bermatuena daukana. Eraso dira biak pixka bat lasaiago dengo dira. Beste guztiak, test importantea eta justu haizea aurkako. Hortxe Herrerin, lasaitasun eske. Eta aulkitik baloia atzetik mugitzeko eskatzen dioten, gero berak ez dauka apoiorik ere, eta orduan baloia eraso kikutu. Baina arriskutsua ipini da, ez? Arriskutsua irriste egiteko, arriskutsua bat lesioak eta izateko, irriste egiteko urten ondo, baita ere sarrerak izateko, zergatik baloi bila zoazenean ikusten duzu iristeko aukera daukazula, baloi bila joten zea eta ez da lehena biritsi, eta zuke lurretik jotu alena zea, sarrera bat egiteko min hartzeko aukera goten da, benetan zelai arriskutsua ipini da, ez? Eta hor konpondiak indarratu da. Tentu zibiliga, nolako. Eta dira, eta marra iristeko, ez da izuten asko luzatuko denik, eta partida badikoa, eta aurre demoraliko lehenko partida da, eta guztiek esaten dute gainera, emaitza dela gutxienekoa, sensazioak eta jokalari bakoitzak eskaintzen duen oro. Biraso, bilekin ikutu. Gai da, baloiaren jabe. Guillermorekin jokatu nahi zuen, baina berriro ere Huescakoentzako joan da baloia. Eta impresioa egin nahian Atletikekoak. Zeratu. Ondo. Presio egiten nahi zian, ez dute lortu presio horrekin baloia Atletikekoak eta baina beraiek. Amusaiz da, 14 zenbakiarekin. Egaletik. Abitorentzat, Jon Aurtenetxe. Defendatu nahian eta gestu asmatu, baloia kanpora. Eta aipatu, Atletiken aurre denboraldiko bigarren partida, heldu den hilaren 23an izanen dela, larun batean, Girondinsen aurka. Ondoren Leioan jokatuko dute urrengo asteazkenean Gijongo Sportingen aurka. Gelditzen hasi da, baina kanporatzen joan baloi bat dana gelditu dira eta baloia ere bera ere bai. Eta hor ikusten da putzuak eta saltzen dira, ura asko dagoela. Eta minutuaren zaigon eta bukatu eta bueno, lana bete dugu. Lehenengo partida jokatzeko aukera izan dugu eta horretan minutu partzuntzako onak lehenengo zatian jokatu dutenak eguraldi hobearekin eta baldintza hobearekin eta bigarrengo zatian jokatu dutena zaila da. Lekueren erdiraketa, Ibai Gomez buruz, baloia Zutoinera bigarren zatiko aukerarik garbienean ahozko zuloan zeukan, baina gustuagatik izan bada ere Zutoinera joan da baloia eta ezin izan du Ibai Gomezek partida irabazteko gola sartu, etzen urruti salduta zen gainera Sergio Herrera, baina Zutoinera. Nagore nik usten dute
erdibidean gelditu dela, ez dakit ze pentsatu zen etxe honik inor, edo zer, edo... Baina... Erne Atletik erasoan, eraso saiatu da Ibai Gomezi baloi hori ematen, baina ondo eragotzi dute oraingo honetan, eta horixe bigarren zatiko honena. Bai, gauzarik honena hori izan da, ez? Erremate hori, erdiraketa hori eta erremate hori. Ziren aurrea gauza gutxi, ez? Zergatik eman, beste gauza egiteko aukerarik ez du eman ez Hueskak eta ez batez ere guraldia. Hau izango da azkuneko. Atzean sartua. Ikusiko du errepikapena. Erki eman dio baloiare Ibai Gomezek buruz, erdiraketa ere ona benetan, lekuerena, aipatu moduan Nagore saldua zen, Herrera zerikusi utxean, eta baloi hori zutoinera joan da. Valentin izanen da ba, Hueskaren azken aukeratako bat antolatzen eta eraikitzen aleginduko dena. Garinek ondo kokatu du. Ustez esia, baina baloia kornerrera. Eta ikusten duzu moduan, minutu eskasaren faltan gara. Aipatu dugu, heldu den larun batean jokatuko duela Atletikek urrengo lagunartekoa, dena den guk Euskal Telebistaren lehen katean arratseko 7:00 aurrera Realak eta Bilarrealek jokatuko duten partida eskainiko dizuegu Zarauztik zuzenean, eta hori ere zalantzari gabe ikusteko izango da. Jeraida baloiarekin azken atsari probetxu atera nahian, ona zen intentzioa, baina egoki moztu du Valentinek. Hortxe Kike Solarentzat zioan baloi hori, eta orain errebote hori aprobetxatu nahian Hueska, jokoz kanpokoa adierazi du. Borja Lazaro, Golgose itzela duen aurrelaria, izan da saiatu dena, baina Joanan aipatu moduan, bigarren zatiak ez du askorako eman, eta ez dakigu zenolako datuak eta notak hartuko dituen Valverdek, baina bigarren zati honetatik askorik ezin. Ez, bigarren zati honetatik ezin da gauza zehatzik atera, ez? Batez ere, guraldia baldintzatu dolako jokoa, jasa handia, izea handia egindu bigarren zatian, eta alde horretatik gazteek ez dute aukera hori izan, ez? Berai duten erakusteko. Orokorrean partida ondo junda, lehenengo zatia itxuroso junda, lehenengo eta 5 minutuak Atletiken aldekoak, atxeen hori hartu duten ura erateko eta hori ondo tortzailu Hueskari, eta nik uste dugu Hueska hobeto egon dela. Eta baneko berdinketakin da partida irutzez eta horre demoraldiko normal horietako badela, eta gauzarik garrantzituen inok minik izdu hartu ez. Hauxe izan da ba, Atletiken aurre demoraldiko lehen partidak eskaini duena bana amaitu da Hueskaren aurka, gogoratu aurre demoraldian futbolarekin urrengo zita heldu den larun batean, arratsaldeko 7:00 aurrera, Reala eta Bilarreal aurrez aurre Zarautzen.